Mondragon Unibertsitateak antolatuta, Unibertsitate Kirolaren Euskadiko 18. txapelketa eginda Arrasateko eta Aretxabaletako kiroldegietan. Euskal Herriko Unibertsitateko, Mondragon Unibertsitateko eta Deustuko 450 ikasleek hartu dute parte txapelketan. Lantaldean antolatzen dugun egun bada, eta Euskadiko txapelketa hau 3 urtetik behin unibertsitate bakoitzari tokatzen jako antolatzea, eta urten geuri hemen Arrasaten. Eta imaginatuko zu moduan, txapelketa lotzeko aurreko egunak, buru belarri hainbat kontukin, dena lotu nahian, materiala, instalakuntza, parte hartzaileak, oparia, bokatak, Euki dugu lana, baina ondo lotu dugu eta gaurko egunera lasai etorri gare dena antolatuta geneukalako. Eta horten tokatu da Arrasaten izatia, Mondragon Unibertsitateari tokatu zaiolako antolatzia, eta gu beti oso pozik, ez? Gainera, egoten ninolako lehiaketak eta ere, motivazio estra daukotzu, ez? Beste unibertsitatearen aurka lehiatzezarenian, eta hori importantia da, batez ere, badanak gozatzia, gustora egotia, harreman ona, ambiente hona eukitzia, eta kirolaren aldeko apustu garbisa. Ondo da, azkenean ikusten dira kalidad ezberdik hori guztutzen bintzen. Kategoria askoz hobe dienan kontra hori jolastea eta hori nire guztu da bilina ez. Esperientzia politia da, zautzen jendekin ondo emateko eta Kriston aberastasuna da, ez da bakarrekan zure ongizatea, pertsonala, fisikoa eta mentala hobetzen dela baizik eta batez ere, zure ikaskideekin harremanak indartzen dituzu, konfiantza garatzen dezu, nire dut zait, kirola daukan gauzekan garrantzitsuenetako bada, beste arloetan ez bezala, lortu dezakezula, ezagutu ditzazkezula pertsonak ondo, jakin dezakezula norekin egin dezakezun lan ondo eta norekin ez, eta gauza horiek ikasketetan oso garrantzitsua dira. Bastante gente majo gaina, oso ondo, gaina viaje busin, perfecto, gure ambientin eta ya está, ederto, egon pasa, perfecto.